Zure lurra erditika ikusteko nola diren lurraren minutza. También ikusten da nukleoa. Eta urare jarri behar duzu bote batean ura eta gero gatza. Uste behar dituzu oskailukan batzuk eta kristalitu batzuk eta batzuk. Eta horrela sortzen dira Niri gustatzen zaidan esperimentua izan dela txokoa. Urarena jartzen zenuen kolektore batean, alarde batekin, orduan pentsatzen dezakegu lurraren barne nukleoa metalez egia dago. Burniz